Sare sozialetan jotak ibiltzen zara? Gure bizitzako arlo guztietan bezala, euskaraz ari. Euskara internetetik, mugikorretatik eta sare sozialetatik kanpo, bai zera. Sare sozialak euskaraz paratzea erraza da. Hona hemen lagungarri izanen zaizun baliabide digitala. Twitter euskaraz paratzen alduzu urratxeraz hauek segituta. Facebook ere aixe paratzen alduzu euskaraz, modu honetara. YouTube euskaraz izateak ez du aparteko misteriorik. Telegram euskaraz paratu nahi? Jarraibideak honako hauek dira. Eta euskaraz paratu ezin direnekin, zer? Bada garaia. Sare sozialak eta gailuak euskaraz nahi ditugu. Eta beti ere, sare sozialetan euskaraz bizi.